Nuestra siguiente ponente va a ser Nayara Barrado Izaguirre. Ella es licenciada en Física y doctora en Astrofísica. Trabaja en el Grupo de Ciencias Planetarias en la Escuela de Ingeniería y su área de investigación se centra en el estudio de la dinámica atmosférica de Júpiter. Gaur ekartzen digu ilargietaraino eta bueltan. Txalo bero bat. Eskerrik asko. Arratsaldeon, bai, ondo entzun duzue, ilargi etaraino, eta bueltan, ez dugu gaizki esan. Eta eske badakigu ilargia, edo jakingo duzuen bezala, ilargia ez da eguzki sisteman dagoen ilargi bakarra. Baina ez gaitezen beretik, gure ilargia, ze polita, Eta hain garrantzitsua guretzako, bera da, gure itsasaldien erantzule. Elkar lotuta dago guztiz lurraren evoluzioa ilargiaren jatorriarekin. Berez, edo gehien onartzen den teoriak, diolako ilargia sortu zela, lurraren kontra teia deituriko planeta bat, Marteren tamaina izango zuen planeta batek, talka intzuelako lurraren kontra. Lurra oraindik sortzen ari zenean, protolur bat geneukanean, orain dela pila bat denbora, 4.000 milioi urte. Eta momentu hartan, talka horretatik, lurra guztiz urtu egin zela, espero pentsatzen da, eta planeta hori teia diturikoa, txati txiki askotan geratu zene pirrinduta hori ikusten dugun bezala, eta orduan, zatitxu horiek denborarekin, pentsatzen da denbora ez oso luzea, ez dakigu oso ondo, baina denborarekin joan ziren juntatzen, eta orduan sortu zen gure gaur egun ezagutzen dugun ilargia. Baina ez da ilargi bakarra, esan dugun bezala, ez da eguzki sistemako ilargi bakarra. Adibidez, Martek ere bi ilargi dauzka, Phobos eta Deimos. Phobos eta Deimos, gure ilargiarekin konparatuta, oso hurbil daude Marte planetatik, beraien planetatik. Hasieran, pentsatzen zen hauek biak harrapatutako sateliteak zirela. Hau da, beraien jatorria oso ezberdina zela konparatuta gure ilargiarekin. Pentsatzen zen, horiek bazirela asteroide batzuk, hor zebiltzatela, ere bai planetak sortzen nahi zirenean eta horrela, asteroide pilo bat zeuden hortik, eta Marteren gravitateagatik harrapatuak izan zirela pentsatzen zen. Baina orain, teoriarik edatuena, beti hitz egiten dugu teori buruz, ez dakigu zer gertatu zen momentu hartan, ez zegoen inor hori ikusteko, orain bai pentsatzen dute berriz, gure ilargiaren antzeko jatorri bat izan dezaketela. Eta bi hauek, beti ilargia bezala erakusten diote aurpegi berdina Marteri, planetari, orduan sinkronizatuta daude planetarekin, eta gainera, gure ilargia badakizue urruntzen ari dela, guregandik, 4 zentimetro urtean. Oso gutxi da, baina, pixkanaka badoa urrunduz. Pentsatzen da Phobosi kontrakoa gertatzen zaiola. Gero eta hurbilago dagoela bere planetatik, 2 zentimetro urtean. Eta horrek esan nahi du, 40 milioi urte barru, denbora asko, baina, pentsatzen da, Phobos helduko dela Marteraino, eta talka egingo duela planeteraino, edo, ziurraski, zeuntzitu egingo dela, marea indarrengatik apurtu egingo dela, eta Marteren inguruan horrelako disko bat osatuko dela, talka egin baino lehenago. Baina ez gara horregongo ikusiko, beraz, Urrengoa Jupiter, badakizu zenbat ilargi dauzkan Jupiterrek? Askoz gehiago. Gutxienez, 85, gutxienez. Zagatik esatu du gutxienez? Urtero esango nuen, baina noizean behin misioak egoten dira eta berriak ikusten ditugu, berriak deskubritzen ditugu. Orduan, gaur egun deskubritu ditugunak eta antzeman ditugunak, 85, baina ziurrezki gehiago izango ditu. Ez dizkizuet 85 izango, zenik ez dakizkit ere ez beraien izenak. Baina 4 hauek bai. Hauek dire ilargi galilearrak, Jupiterren ilargirik ezagunenak, famatuenak. Galileok 1710 urtean ikusi zituen dagoeneko bere teleskopiotik begiratuta. Eta hauen izenak gogoratzeko badago erregelaren hemotekniko bat, I eat green carrots, Io, Europa, Ganimedes eta Kalisto ikasteko. Ni hasieran horrela ikasi nituen, gero ja orain segidan esaten ditut, baina hasieran asko kostatzen zitzaidan beraien izenak gogoratzea. Io, eguzki sistemako toki volkanikoena da. Sumendi aktiboekin. Europa oso leku aproposa bizitza bilatzeko. Pentsatzen da, edo nahiko ziur dakigu, bere geruza izoztu baten azpian ozeano erraldoi bat daukala.
ikusi ditugu geiserrak ateratzen direla isotz horiek apurtzen direnean. Eta orduan badakigu hor ura egon daitekela, badagoela, eta baliteke hor bizitza aztarnak topatu izatea. Ez bizitza, ez sarrainak, baina bai igual bakteriotxoren bat, mikrobiotxoren bat, edo zer. Urrengoa, Ganimedes. Hau da, eguzki sistemako planeta esango nuen, zain da handia, planeta Merkurio baino handiagoa dela, eta eguzki sistemako jargirik handiena dela. Eta gainera bere eremu magnetiko propioa dauka. Bakarra, eremu magnetikoa daukana. Eta Kalisto oso zaharra dela badakigu bere gainazala guztiz beteta daukalako krater impactu ez. Urrengoa Saturno liteke. Saturnok ere bai pilo bat dauzka. 156 baino gehiago, eta topatuko direnak. Famatuenak edo nik aukeratu dituanak oso interesgarriak iruditzen zaizkidalako, Titan eta Encelado. Titan guztiz alusinagarria da. Ni flipatzen nau Titanek. Zergatik, atmosfera daukalako. Eta atmosfera izateak oso garrantzitsua da. Atmosfera izateagatik gu gaude hemen, Lurra planetak atmosfera izateagatik gu hemen gaude. Hori oso garrantzitsua da, atmosferak babesten gaitu kanpotik etortzen diren erradiazioengandik. Atmosferak mantentzen du gure temperatura egonkor. Atmosferari esker gaude hemen, eta denbora guztian ari gara tematzen hau zuntzitzen, nik ez dute zer ulertzen, baina hau ez da nire gaia, eta kliman adituak direnak hitz egin detzatela horretaz, baina mesedez zaindu dezagun. Hau, jarraitzen dut Titanekin, Titan oso iruditzen zait oso flipantea eta interesgarria horregatik. Titanen euria egiten du, baina ez ura. Titanen metanoa egiten du euria. Titanen gertatzen da metanoaren zikloan. Lurrean uraren zikloa gertatzen den bezala, euria, itxasoak, hau guztia, hemen ere bai metanoarekin berdina gertatzen da. Eta bertan, hemen gertatzen diren gauza antzekoa gertatzen dira. Egia da oso urrun dagoela eta hotz asko egiten duela. Eta ni ez nahi bakarra pentsatzen duena hau oso interesgarria dela. Zerain dela urte batzuk ja, beste zientzialari batzuk, ikerlari batzuk pentsatu duten, ze interesgarria Titan, eramango dugu zunda bat, eta zunda bat lortu zuten bertan lur hartzea, Titan hartzea. Eta Titanen posatu dintzen eta argazki hori hartu zuten. Urrengoa Encelado. Europaren antzekoa, Jupiterren Europa. Europaren antzekoa da, ere bai pentsatzen da, hau urnago dago, baina pentsatzen da ere bai estalita dagoela isotz kapa baten gandik, eta ikusi dira nola geiserrak ateratzen diren, horietatik pasatu eta hartu ahal izan dira horren muestrak, ez dut ateratzen orain euskeraz, eta hartu dituzte laginak, eta aztertu dituzte eta hor ura dagoela ere bai, pentsatu dezakegu, eta orduan, hori bai oso interesgarria, bizitza bilatu ahal izateko edo dana dalakoa. Totalean, gero Uranok eta Neptunok ere bai ilargiak dauzkate. Totalean eguzki sisteman 280 ilargi baino gehiago dauzkagu. Mota askotakoak. Eta ez dira planetak ilargiak dauzkaten gorputz bakarrak. Eguzki sistema planetekin osatuta dago, eguzkia planetak, baina beste objektu batzuk ere bai badaude. Adibidez, planeta nanoak. Planeta nanoak ezagunena Pluton, baina beste batzuk ere bai osatzen dute. Ceres, Haumea, Eris eta Makemake. Aukeratu dut Pluton, oso ezaguna delako gure planeta nanoen artean, baina ezke gainera badauka ilargi oso apropos bat honi buruz hitz egiteko, Karonte da. Oso handia da bere planetarekin konparatuta. Oso antzekoak dira. Eta esan genezake bien artean planeta bitar sistema bat osatzen dutela. Hau da, Pluton handiagoa da, baina ez Karonte, baina eskoz handiagoa, beraz, beraiek biratu egiten dute bata bestearen inguruan. Ikus dezagun hobeto bideotxo batekin. Hau izango litzateke gure lurra eta ilargia. Ikusten duzuenez, puntutxo hori da biek osatzen duten masa zentrua. Eta orduan ilargia gutxi gora bera ez, lurraren inguruan biratu egiten du, egia da lurra mugitzen dela apurtxu bat bere posiziotik, baina gertatzen dena bi hauekin da beraien masa zentroan hor erdian dagoela. Ez dagoela Plutonen barruan. Eta orduan, beraien dorlako dantza bat egiten dutela elkarrekin. Eta objektu baiago badaude ere bai eguzki sisteman, asteroideak. Asteroide batzuk ere bai badauzkate beraien ilargiak. Bikotea aukeratu dut, Didymos eta Dimorphosena, igual batzuek entzun duzue honi buruz hitz egiten. DART misio hori buruz entzun duzue, defensa planetarioa. Misio bat irten zen orain dela urte pare bat, DART izenekoa, eta DART joan zen txikitsuaren kontra, Dimorphosen kontra eta talka egin zuen. Eta orain,
orain dela gutxi, hori dart nazaren nazen. Orain, esako, hau da misio bat konjuntua dena, bien artekoa, elkarlan bat, eta orain joan da, era deituriko bat, orain bertan urrian atera da, eta joan da ikustera, ea mugitu izan duen bere orbita. Eta horrela jakin dezakegu, ea posible edo kapazak izango ginateken gure gana asteroide bat etortzekotan, kolpe bat eman da, ea zenbat desbideratu dezakegun bere trajektoria, bere orbita edo dana dalakoa. Orduan hor, ere bai hauek, ere bai garrantzitsuak. Eta ja, bukatzen joateko, exoilargiei buruz hitz egin nahi dizuet. Ze badakizue exoplanetak existitzen direla, ezta? Exoplanetak dira eguzki sistematik kanpo dauden planetak. Hau da, gure planetak dira gure eguzkiaren inguruan biratzen dutenak gure eguzki sistemakoak. Hor ikusten ditugun ilargi gehienek, beraien planetak ere bai dauzkate. Eta espero den moduan gure eguzki sisteman gertatzen den bezala, gure eguzki sisteman gehienek ilargiak badauzkate, berteko planeta horiek ere exoilargiak izango dituzte. Badauzkagu gutxienez bi fitxatuta. Eta pentsatzen da hauek hautagai oso onak direla bilatzeko, bertan egoteko. Oraindik ez ditugu behatu eta aztertu, baina hor ere bai badaude. Eta bukatzeko berri hau entzungo zenuten, hilabete hauetan gertatzen ari den zeo zer delako, eta gure lurrak, harrapatu du mini ilargi bat. Eta hortik ibili da berri hau. Egun batzuk geratzen zaizkio, azaroaren 25ean galduko du. Hau, noizean behin gertatzen den efektu bat da. Noizean behin, lurrak bere gravitatearengatik asteroide bat harrapatzen du. Egun batzutan, hilabete batzuk egoten da lurraren inguruan, eta gero joan egiten da berriro. Eta orduan hau entzun baldin bauzue berrietan, jakin dezazuen hori dela eta ez dela gauzarra hori, eta ez dugu ikusiko behiekin. Eta hau da dena, eskerrik asko eta jarraitu zientzia egiten.